Astelenean ezagutu genuen Navarra Sumak Iruñeko udaleko aurreskoletan euskarazko eskaintza gogorki murriztuko duela. Egungo euskarazko eskaintza erdira baino gutxiagora murriztuko du. Guraso eta aurre askoren ahaleginari esker lortu zen urte luzez ukatua izan zen oinarrizko eskubide batean aurrera egitea. Gauza jakina da, ia 50 urtez Iruñeko udaleko aurre eskolen artean soilik bitan eskaintzen zela euskarazko aukera. Eta bi aurre eskolak txantrean zeuden. UPN-en Iruñeko udalak urtez urte ukatu zuen eskaintza hori areagotzea. Eskaerarik ez zegoela argudiatuz. Baina halaber, ez zuen bidetik eskaintzen matrikulazioan adierazteko zer gurasok nahiko lukeen euskaraz matrikula egin. Ez da berria euskararen aurka duen obsesioa UPN-ek. Euskaldunok Iruñean ikusezin, hutsaren urrengo egin nahi gaituzten. Eta orain, argi utzi dute zein den haien posizioa. Euskara baztertzea. Bihotza, burua, eskua. Sentitu, pentsatu, ekidin. Animo eta aurrera.